maiz hartola naiz. 1950 urtean sortu nintzen etxarriaren atzen. Ze gauze dazkan, juntetu azkeiola okerrenetakoek. Esan dezakegu, zoritxarrez, gaitza batzundako ez dola betorreko magikorik. Ospitalia ateatzen da bien aldiero, eskuburdinek jatzen dozke jo bie, eskuburdinek gerrikoati lotuta, eta hankak debei eskuburdinek eskuburdinego katiekin lotuta. Pelikuletan bezala, baina gaur egun olakoek egin egoaino bizitza modern honetan Frantziar estatue. Eta azkenean gezki idatzi dute erabakia, eta idatzi duten moduan, 26 urtetan geldutzen zaio gomena. Kalen egiten dien ekimin txikina ere, aiatzen zaizu, eta da pozgarri, eta da hunkigarri da dena. Oso garrantzitsu da borroka.